eta ongi etorri guztioi IMH Campusera, Elgoibarko Ingenieritza Dualaren eskolako graduazio ekitaldira. Pozgarria da aurrez aurre berriro ere elkar agurtzea, eta eskerrik asko ikasketak amaitu ondoren, azaroko arratsalde ilun honetan, ekitaldira etortzeko ahalegina egiteagatik. Ikasketa bide luze honetan, lagun izan dituzuen senideak, bikotekideak, lagunak, ez ditzagun ahaztu. Ezta ere eskolan une alai eta zaienean, zuekin egon diren irakasleak, tutoreak, zuzendaritza zein administrazio eta zerbitzuetako langile eta gainerako kideak ere. Ongi etorri guztioi. Ausartak izatea beti ere humiltasunez eta jarrera honenakin, baina harrotasunez ere, aurrera jarraitzea eta ausardiekin jarraitzea zuen pauso profesional guztietan. Geixo ez luzatziarren, esateko gaur ospatzeko eguna dela, ez zuentzako bakarrik, baizik eta prozesu guzti honetan zuekin egon dira lagunak, familiartekuak, bikotekideak eta baita irakasleak ere, azkenean pozgarria dela zuek hemen gaurkoan ikustia. Eta Elgoibarko udaletik esan, opa dizuegula exito handixenak zuen ibilbidean, eta Elgoibarko edo inguruko enpresetan bada, areta hobeto. Eskerrik asko da nori. Gure sektoreak lau erronka ditula, ez? Talentua, digitalizazioa, sostenibilitatea eta kolaborazioa edo kooperazioa. Baina horietako bat da nagusiki, bat da erronka nagusia, dela talentuarena. Gure enpresak zailtasuna dituzte, pertsona, ondo prestatutako pertsonak lortzeko. Zailtasuna dute, ez dagoelako, orduan horretik gaur hemen egotea, zuek bezalako talde baten ondoan ikusi zuek dakaztuen etorkizuna, ze azkenen egin dezuen ikasketekin, dakaztuen ezagutzarekin, ilusioa jartzen bazute, formatzen jarraitzen balin bazute, jarrera egoki batekin, gogoz aurrera jarraitzen bazute, garatuko zate profesionalki nahi ez duten puntura arte, ez? Eta bide hortan, bai AFM eta bai IMH, zuen bide lagun izango gaitu zuen, nahi ez dutenerako. Eskerrik asko. También quiero agradecer a la Escuela de Ingeniería Dual del IMH por haber creado este espacio en el que nos hemos formado y crecido. La formación dual ha sido una experiencia exigente, pero profundamente enriquecedora. Un camino que nos ha enseñado a organizarnos, a adaptarnos, a priorizar y a exprimir el tiempo al máximo. En resumen, un proceso de transformación, porque hoy no somos los mismos quienes entramos el primer día, en esta sala. La etapa de la empresa nos ha mostrado con claridad qué significa trabajar de verdad. Aprendes a tomar decisiones, a estar sola cuando hace falta, a equivocarte y a seguir avanzando. La empresa te ofrece oportunidades que no caben en un aula y te enseña que crecer también implica asumir responsabilidades reales, descubrir nuevos entornos y encontrar tu lugar en esas situaciones que te retan y te hacen dudar. Solo me queda decir que el esfuerzo tiene recompensa y que muchas gracias por darme este espacio y enhorabuena a todos y a todas. Ahora empieza lo mejor. IMHen jaso duzuen jasotako prestakuntzak oinarri sendoa eman dizue, bai,
gaur egungo erronkei aurre egiteko. Baina ikasketa ez da gaur amaitzen. Jakiteko gogoa, egokitzeko gaitasuna eta erronka berriei hartzeko prestatutasuna izango dira zuen tresna nagusiak etorkizunean. Zuek zarete orain Gipuzkoako industriaren etorkizunerako oinarrietako bat. Era berean, zuentzat ere garrantzitsua da eta izango da egingo duzuen lan horri begiratzea, ilusioa pizten duten proiektuak, hazteko beti aukerak eta ekarpena egiteko modua eskaintzen duten inguruneak bilatu beharko dituzue. Zentruan, azkenean ezagutza teknikoak espezifikoak erakusten dira, kompetentzia gaitasunak denak. Baina guzti horiek aparte utzita, ja ikasita nik ulertzen dut ja gaur egun horiek badituzuela, gauza bat gelditzen da zuen esku dagoena, eta da jarrera. Askotan bakarri dela baietz bat, aurpegion bat, irrifarre bat, hori zuei dagokizue, eta benetan dela oso garrantzitsua, zuen talentuaren parte dena. Izugarri bilatzen den talentu hori, enpresa guztia bilari direnak, zuek zarete. Zuek zarete markatuko dutenak desberdintasun hori. Jarrerarekin desberdintasun hori egarri egingo da, eta hori dago zuen esku. Beraz, zuen esku dagoena behintzat landu zazue. Eta amaitu nahi nuke gauzari garrantzitsunarekin, ez? Eskerrak ematea guztioi, zorionak, eta onena desio izatea, zuen bizitza profesionalean, ingurune horretan hori dagokigulako, baina zergatik ez zuen bizitza pertsonalean ere bai. Eskerrik asko guztioi. Prestakuntza sendoa lortu duzue, argi dago, IMH Ingenieritza Dualaren Eskola, Euskal Herriko Unibertsitateari atxikitako gradu eta unibertsitate masterraren bitartez, Debabarreneko industriari eta gizarteari goi mailako kalitatezko prestakuntza beharrei ekarpen baliotsua egiten dio. Izan ere, gaur egun eredu estrategikoa bilakatu den irakaskuntza dualaren aitzindariak zarete. Eta zuek, titulatu berriak, honen adibide argia. Zentzu horretan, EHUren aldetik gure errekonozimendua eta eskertza IMH eskolari. Beraz, sorterik onena opo dizuet, zuen ibilbide berrian, eta gurean esaten ohi dugun moduan, eman eta zabal zazue. Eskerrik asko.